oigu hemen bidean galdua. Bueno, aspaldiko da noi, bada denboratxo batez, hemendik pasau ez garena, baina jarraitzen dugu, ez da gutxi. Bueno, bigarren saio honetarako, gai horan apurtxo bate potentia... Ongitorri, Loixak podcastera. Barkatu, bai, hori begisa da. Maider... Bueno, gaur jonan falta da, baina bueno. Baina, gure izenak ez oso zaiak geratzeko zure buruen, por lo que sea. Hori da. Bale, esan bezala gaur bigarren saioa grabetan gabitz, eta, bueno, aukeratu gai bat oran apur bat potentetxua, ertz ezberdinak ikutzeko asmoa dauko, apurtxa gure esperientziatik, ikerketa txikitxoa de bai indo, baina, gu hemen ez gare, Ider bai da soziologa, baina bestiok ez. Ixa, bale, bigarren baian. Orduan, gabitz, hortxen. Gaurko saioan izena jotake boiera izan arte izango da, titulan ikusi duzuen bezala. Orduan, hasi aurretik, hasiko gara apurtxo bate terminologia eta asaltzen, bai, eta gero ja hasiko garen martxa hartzen. Orduan, hasi aurretik, importanti ikusi gauen lesbiana eta boieran arteko ezberdintasuna asaltzia. Disclaimer. Inbio berba, generalizetan pila bat, ulertuta, igual esperientzia danak ez diela unibertsalak, baizik eta orokorrak. Orduan, sin más, ez dagoena be, hori, igual, sin más, las etxasunak inartuta holan, ze gube, hori ez gara espertak esaten gabitzen anan, orduen, sin más, jakin deizu. Hori da. Bien, hasiko garen lesbiana kontzeptuakin, guk ulertzen du lesbiana homosexual bat bezala, guztiz despolitizatua, eta, ezberdintzen dutena, emakume heterosexual baten gandik da, daukon praktika sexualak. Ez doi aratau, bertan geratzen da bere jarduna, eta hortan geratzen gare. Egisa da, erabiliko bolako miak, gizonak emakumeak asaltzerakoan, ikusten dugu gris eskala hundi badauela txuri eta beltzan artean, orduen, hori bai pintzakin hartuko, eta komi hartien. Urertzen dugu bai dauzela pertsona ezbitarrak, dienak boierak, eta hor dauela abaniko bat, oso handixa, bai, baina, esan bezala iderrek, ez gara espertuak. Eta gari agongo zan, boiera, terminua. Beti burla bezala entzun duen termino bat izen da, tortillera eta bestelako milakin batera. Geure ganatuen jo. Hori da. Eta azkeneko urteetan, bastante inar hartu duen termino bat da, eta, identitate politiko bezala ulertzen du eta erabiltzen du. Hemen ja, badau konotazio politiko bat eta praktika sexualetatik ara eta kokatzen den jarduera batzuk eruten daue aurrera. Eta... hartzen da apur bat, bizitza ikusi eta ulertzeko modua, kolektiboa eta komunitatea eraikitzeko modua, bikotian zentralidade hori apurtu eta lagune sare potente bat sortzeko moduan, emakumetasuna apur bat zalantzan jarri eta esandako eskala gris horretan mugitzeko joeria edo euki aldauela. Eta, ulertuta, beti be, emakumetasuna eta gizontasuna ez dela esebe naturala, biologikoa, dala guztiz eraikia eta konsensuagoa gizarte hau zutik mantentzeko, bale? Hori be, aipatuko podcastan zier. Eta hemen, adibidez, Helene Lopetegi militante boierak, oso ondo asaltzen zauen esaldi batekin, esaten zauela, duela 40 urte, lesbiana desira hutsetik ulertzeak berak basakarrela apurketa gizartarekiko. Egun, hori diluitu eginda eta desira hutsak ezaitu ateratzen heteroarautik. Hau da, lehen lesbiana izetek eta zure praktika sexualak bakarrik, bai eruanen alzauen gizartian apurketa bat erutera edo, desnormalizatzaia izan alzala, baina gaur egun, hori baino apur bat gehiago bierdo eta esan bezala, boierak baitopetan daue praktika sexualetatik aratau, politika itxia. Jazz. Ta puntxo. Bai. A ver, ja sartuta holan mamitxuan. Sartuko gara, boieren ikuspegixak gizartien. Nik ustot nahiko orokorra dela, eta nahiko orokorrien sentitzen dauela igual emakumiekiko harremantzen garen pertsonak.
ikuspegi gizartien dauena dela, zimaz, pornografia oso lotuta dauen ikuspegi bat, ze azkenien lesbiana hitza bilazten duzunean interneten, lehenengo gauzia agertzen jatzen nadie, zimaz, resultauak rollo, zer ikusixea daukienak, pornografia paginekin edo pornografia hautzakin, zimaz. Eta, orduen ulertzen da, como que lesbianak naturalizatzen dira, desde sexualitate horretatik edo. Osea, ez die ulertzen sujeto autonomo gisa, baizik eta, pues, begirada androzentriko batetik bizitzen den esperientzia bat bezala. Androzentrikoa da gizonentzat, bale? Plan jakin daizuen, igual gehixautan aipatuko telako. Orduen, ulertzen die gaur egun gizartien, ez die ulertzen harreman sexualak ez badau gizonik, eta ez badau gizontasun bat. Orduan, gizonik gabeko harremanak die inkompletuak. Beraz, horregatik entzuten ditugu balako komentaixua de, emakumea guztau jatzu, baina da gizonon bat ez da zulako proba hau edo bisexuala zara, ez dena isa duzu gizonak ala emakumeak, esperetan, en plan, itxoitzen, erantzun biozula, gizonezkoa nahi dituzula. Orduen, gaur egun, ez da ulertzen sexualidadia gizonezko sakiletik at. Hortik kanpo dauen dana, ez da existitzen edo ez da legitimua eta da trivialtasunetik bizitzen den zerbait. Ez da zerbait finkua, ez dauko baliorik, zentzu baten. Orduan, pixkat hortik murgetzen gara eta hori da pixkat bai podcast hau itxeko, atal hau itxeko arrazoia edo. Bai, horbe importanti ikusi gauen plumofobia boieruan inguruan hitz egitea, ze oso estereotipauta dauen gauza bat da, emuten dau bikote boiero danetan egon bidala figura femeninoa eta figura maskulinoa. Eta gainera, figura maskulino hori da gizona imitetako saiakera bat. Sorpresa ez da holan. Osea, hori be importantia ikusi hau ekartzia ona iderk esan dauenagatik, zimaz, ez ez nahi gizon bazartu gura harremanean, horregatik erabaki du boierak izetia. Basikamente. Orduan, igual urtengo denez bai terminoa, fem, boiera, butx, terminoak bazalduko, bai. Fem figura hori, pues, itxendotza referentzia, neskatasunetik gertu kokatzen den boiera batei, hau da, estetikan, jarreran, hau da, emakumetasunean eta oso gertu kokatzen dena emakumeekin lotutako genero rolekin, eta beste izango zen butch figuria, edo, boiera maskulinuan terminua. Eta hau da, prutxo bat, kontrakora faten dana. Beti be, gris eskala hori presente ukitxa, bai. Dalapur bat, emakumetasunetik urruntzen dan pertsona bat, ez da gizontasunera gerturatzen intentzio batekin, zan nahi dut, hori be importante. Eta, hori, ez dauela topetan gizonen aprobazinua eta ikusileike estetikan, jarreretan eta praktiketan. Hori be importantia esatia. Eta honek plumofobia oso potentia jasaten dauela gizartean partetik. Bai. Eta gainera horretaz gain desberdintasuna handixe da pluma marikan eta pluma boieruan artien. Aldatetik dau pluma marika, hau da mutilena, mutilekin dabetzen mutilenan, bapur bat gentiek fobia dutzen, bildurra, desberdina ikustia, isekak jasotze dituzte, mespretsuak, txistiak egiten die euren inguruan, gizonak beti egon die emakumeak baino ikusgarri orduen beti egon izan dio, ikusi izan da, eta hori erabili izan da, iseka itzaki amoruen, eta bestaldeatetik dau pluma boieruan, izan da ikusezin haue, baina hor oso modu desberdinien ikusten da desira moruen, fetitxe moruen, gizonendako kontsumorako zehose moduen, adibidez, euren burue homofobo moduen daukien gizonek, normalien elkar musikatzen dien bi gizonei bildurra erofobia dotzie, baina elkargin musikatzen dien bi emakume eurendako die, begiratzeko zehose, ero ikusteko zehose, eta hor nazten die bi gauza, homofobia eta misoginia, machismue, ez genien homofobia eta transfobia eta antzeko guztixek gizontasun hortatik edo machismo hortatik datoz, eta normalien
gizon batei fobia eraiken dotzena ez da bi gizon musukatzia baizik, eta gizon horrek jarrera femeninuek aukitie, eta, garo, askondako femeninua dan guztixe txarra da, okerra da, orduen gizon batek portaera femeninuek baldin badauzko, edo neska kuadrietan badau, edo eurendako txarra da, ero ridikulue, ero barreiteko zehose, ero emakumien arteko harremanak desberdin ikuste dituzte, hori. Ikusten da, gizonen ikuspegixe beteteko zehose moduen, ero apur bat, euren desira, eurak begiratu, baina emakume bat maskulinue baldin bada, berez, maskulinitatiek ez dauko ezer txarrik gizonendako amenaza ez dan bitartien, eta hori azkenien horrein gauza ikusten die, bai gizon askok fetitxizaetan dituzte bai emakume transexualak, edo batzutan batzuk sinisten daue boierak diela mota batekuek, baina gero ez die, eta hori da noi, horrek zer ikusi xe dauko, urte askotan zier egondan genero ikuspegixaz, generoen arteko banaketakin, bebai, jentia esautzeko app eta webgunietan, emakume profila dauko norbait, egifintxen badau, emakumeek, ero emakume bila dabitzen emakumeek agerketan dienak die, portzentai handi bat behintzet, ero gizonak, edo gizon emakume bikotiek, emakume bila, inoiz ez da gizonen bila, besta. Hori da noi, argi ikusten da, hori, matxismu eta genero desberdintasunak zuzenien lotuta da zela, hori, boiaren ikuspegixekin, LGTBI kolektibuen ikuspegixekin orokorrien, eta bestalde, serie, pelikulatan, liburuetan ez dauko lan kriston representazio ero normalien aharketan dien boierak ez datoz bat errealitateko boierekin, ero boiera prototipo bakarra dau, eta hor duen boierak esauketan ez dituenak, betzaien daun boiera danak diela olakuek, ero danek patroi hori jarraiketan dauela, edo batzutan boierak idazten die bikote heterosexualen ikuspuntutik, ero horri da noi igual bueltien bunbijako. Bai, horrekin lotuta, ikusten bou, ez boiera bat adibidez. Emakumetasunai eset esaten dutan pertsona bat bezala, emakumetasunai eset esatotasun momentuan, emuten dabia gizarten ez dakotola zebitxeko. Total. Zarela pertsonita bat eta jazta. Ez, eta entzuten dugu kaletik eta hori jaso du, komentarixuak tipo, bai, boieria zare, guapia, ez? Como muten dau, pelikulak eta serixek be minasko indau, la verdad. Eta kriston estereotipoak zabaldurie, eta emuten dau, hori boierak esatarak izan bigarela. Baina ez da beste gauza bat hartie. Hori bai badauko, ez? Bai, jazta. Gainera pelikula pila bat eta hori gainera boiera gainera zatarra, bai, zatarratasunakin be loditxasuna. Erasotzaia, bai, askotan. Bai, como kriston estereotipo pila, eraikitzen da biela, emakume boieruan ikuspegi bat, nada que ver, ez dakit. Gizon heterosexualek idatzit, informau. Bai, total. Euren amenaza bezala ikusten da bien sujetuak izan da, pues edatu die horrene, ez dakit, kimera bat bezalan sorten dala, faltzua. Hori ez da, holan. Sin más, pues kriston misoginia. Una vez más. Bai, por lo que sea. Orduan, bebai sartuko gara, beste gauza baten, dala hori igual boiera izetiak dakarren morbua, ez? Porque definitivamente askotan jaso izan dugu en plan komentarixuak, nik entzun izan dut, inoiz gizonezko bat esaten oso zerixo, baina oso zerixo, ez que niri emakume boieruak me ponen mogollon, eta como...
Nik entzun Seguro dut, zu esan horrekin zer. Pues, ikusten daue boiera bikote bat, eta hartzen daue hori eurendako izango basan. Bai, tipiko saiatu ligetan zurekin, da super tipiko. Ez dut esaten niri pasau jatenik, baina saiatzea zurekin ligetan, eta boierien azta, niri berdin jat. Niri ez, esan nahi dut. Horre bai bada, beste behin, como invisibilizazioa, edo saiakera bat sartzeko hor tartien, eta hori, ez ulertzia, realidad distorsionada. Total, gainera, geuri, niri mingertu jaten, en plan, hori, gerturatu zen, salako, askeroso bat, eta gerturatzen jatzula kalien, eta izaten dena jota pesaua, eta ez dut zula izteko pakien, eta ez dakizer. Eta ninguen beste lagun batekin makarrik, bera be mangumia zen. Eta nik esan dutzen junzeike, eta zeba. Eta ni, zabitzelako nietan nire laguna molestetan, eta zezari lesbianak, eta nik esan dutzen, berez ez, baina esan dutzen, bai. Eta momentu horretan, como que, bera fan inzan, baina geratu zen, como, begira eskina bat, eta, como, zezabiz itxoitxena, que, ez dakit, eskina, no sé. Osea, sin más, orduen, bueltatuz honetara, Alicia Ardenui, que soziologa bat dela, esaten daue, harreman sexuala, osea, sozialki, harreman sexualak ez diela ulertzen gizon bat ez badau, osea, lehen esan dutena, basikamente. Eta ez badau, boiera, osea, zuk zure burua, boiera bezala idizentzen badozu, eta gizonekin erabakiten badozu, edo ez badozu nahi harremandu, osea, porque, pues eso, pues boiera zaberako, básicamente. Lehenengo gauzia, jasoko dozuna sozialki, bebai, osea, zapalkuntzataz aparte, bebai izango da, kriston morbua. Kriston begirada morbosua, zure praktikei dago gizonez. Otro tema, Bai, orduen, lesbianidadia eski ez da ulertzen, osea, boierotasun ez da ulertzen aukera bezala. Harreman sexual gisa edo harreman afektibo gisa, osea, eski ez da ulertzen zerbait autonomo bezala, osea, ez da ulertzen nortik aratau egon deiken zerbait dan. Orduen, ulertzen da gizonen plazererako eta ikuspegixendako itxendan jarduera bat bezala. Orduan, bebai, osea, zabaltzen da, como se abre la veda, a que eurek be parte hartu aldaubiela zure jarduera horreitan, eta be parte izen, eta eskuratu, eta jolastu be, kontu, osea, zure lesbianidadeakin, porque ni naz gizoma, eta nik jarre, eta zuzen ere menpe mankumezarelako, eta sozialki holan ulertzen dalako, baina gainera, zabitzelako lietan zure neskiakin nere gozamenerako, osea. Orduan, boierek bizitzen daue kriston hipersexualizazioa, baina gainazkea bikoitza, porque ez da bizitzen bakarrik desde, niretzat itxen duzu, baizik eta bai, bizitzen da desde lo exótico, en plan, ala, bi emakume euren artien lietan da, como super, ez da bukizonik, orduen, no ez da la figura de poder, orduen emutuz kriston morbua, ikustia, jarduera horrek nire aurpegixen inda, baina be, pornografia mainstreama, hori beste tal bat da, baina dau inda gizonen gatik gizonen dako, horrez dau espazio batzuk, ez dakit, bueno, nazaziko hemen... Baina porno feminista diez ez da la konsideretan como opción, directamente. Gainera, da como gainera be hori igual, pornografia be, demonizatzen da pila, ez dakiz zer, sin más, que realmente kontsumitzen dana eta orokorrien dana, hori 2022an, ez dakize paginak argitaratu zauen, euren kategoria bilatuena zala lesbian scissoring, no sé qué, eta lesbianas haciendo tijeretas, ez dakize. Eta violazioa probablemente bigarrena o hirugarrena. Bai, prácticamente. Orduan, ez dakit, hori, bizitzen da gizarte mailan, boierotasuna como algo que se puede poseer, zerbait aldana moldatu eta zerbait itxen dana niretzat, eta gainera exotikoa dana, todo mal, Bai, adibidez, ontxeko jaten bai, sexualak bai askok, emuten dau, dauzela inda, bai ez, igual, aludaukin pertsonen artien, sartzeko bai hor, akil bat, ez que ez da holan. Askok ez da unai hori. Eta bai daur, como una énfasis de, como izatea superrealistia dana, ez da biarrezkoa. Esan nahi dut, segatu izatu da figura hori, aldau yuki beste forma bat dala bai totalmente como baliagarrixa, eta hori bastante, como arriskutsua pentsetan jan, zeia normalizau itxendo gauza batzuk, eta beste guesetan izen nolan. Ez dakit, bai, beste gai badala. Ez dakit, en plan, deiketia este jostaiu sexualei consolador, ja bakarrik hori, da como... Bai, ez fuerte. Sin más. Bueno, berez, aldi berien, honekin lotuta, dauen problemi dabe bai,
askotan gizonek ikuste dituzte emakumeek orokorrien gauza sexual moduen, ero ez dago planteetan emakume beste modu batera, eta hau da nortik dator berez. Gizon asko ez diegai lagun emakumeak aukiteko emakume hori espada txortan itxeko. Es fuerte hori be, Osa, es fuerte. Igual David emakumea eta esauketan, enteretan die lesbiana dala, eta ja ez daue gure emakume horrekin egotiero esauketie, ikusten dabelako zerrauta horrekin txortan itxeko aukeri, eta mutil gehiak normalien egoten die emakume kuadriatan, ero emakume taldetan, baina gero emakume goierak gutxitan daz gizon artien ero gizon kuadriatan, ze gizon asko emakume bat lesbiana baldin bada ero zerrauta baldin bada eusko arekin txortan itxeko aukera guztixek, ja emakume hori ez da existiuten. Gizon askondako emakume da ero txortan itxeko zehoz, ero bikote izeteko zehoz, edo bestela ez da esebe, eta hori inkluso gizon formaltsuenak ero horrerako jenak askotan. Bai, gainera hori, hor sartzen dabe, Valentina Balizeko terapeutak, dezaten dagoela boierotasuna edo lesbianidadia, dela heteroaraudantzat kristona arriskua. Ze azkenien da, gauza bat, jarduera batzuk, nun maskulinidadia ez da existitzen orduen. Maskulinidadiak ezin dauena euki edo kontrola edo bere menpo egon, ojotu bilakatzen da orduen, zilegitasunak entzen dutza. Da, como, esan dugu, baina arte, boiertasuna bizitzen da desde un punto de vista de que ez dala hori zuk esozuna, ez da aukera bat, ez da zerbait itxen duzuna gustoko dagotzulako, da zerbait itxen duzuna gizonen gozamenerako y ya estaría, para de contar. Bai, horrekin lotuta bai dauko gai bat bastante golosua. Jaz. Nik ustot, ez da gizenek entzungo dauen, igual gure gurasoak eta jazta, baina esan nahi dut. Segurutik igual, beste jente batek entzuten badao momentum baten sentiru izan dagoela ontsa esango buena. Eta da, portaventura kontzeptua. Yes. Igual, ez da oso zabalduta hemen inguruan, baina hortarako gauzgu. Así que explikau ingo. Bai? Vale, imaginau. Alda izen serie Netflix, baina bai realidade bat. Orduan, imaginau, ez? Neska heterosexual bat, juergan, eta boiera bat juergan. Liau itxendie, eta horrengo gunien, neska heterosexualak itxendau, como que no ha pasado nada, eta bestia, boieria geratzen da, apla flipando, ¿no? Un poco de ghosting, invisibilizazio bat, bueno, pues da gauza bat asko pasetan dana, ez? Eta hemen argi ikusten dudala, boierismoan eta praktika horreik aurrera duten dagoen gentiakiko esartzen da botere sexual bat. Botere heterosexual bat, barkatu. Ez, zure normatibitatean sartuta, daukotzu una noche de locura, desliz, esan gurezuna, ez? Zure karil zuzen hortatik urteten zarela apur bat, eta lieran zare boiera batekin, neska batekin, esan nahi dut. Baina, bueno, gai hontan gabitzen ez egiten boieren inguruan, pues boieren inguruan. Eta konsideran dozu hori, gabateko zeo zeizen da, eta guztau bijatzu, porque askotan holan izeten da. Eta hor, basaten dugu, ze pasetan da hemen. Zare gai edo estozu nahi, zure buruan inguruko hausnarketa batzuk aurrera erutia, zure praktika batzuk eta privilegio batzuk desera ikitzia, eta onartzea zure burua bisexual, incluso boiera, edo, heterosexuala ez dan pertsona bat bezala, bilurrak daukotzulako, ez tozulako nahi zen liauzaren pertsonia bezalakua, un poco guzti hau, gure gabonek harri. Gainera be, izen leike be, bi emakume heterosexualen artien lietia, eta eukitzea arazo iguala, adibidez, niri me encanta ikustea reality shack, porque da mi momento de desconexión. Eta aurreko urtean ikusen hauen La Isla de las Tentaciones, que hori behi zeleike atal bat. Eta dau kapitulo baten, nundazen bi emakume heterosexual, gizonezkoen etxien, en plan, las solteras, en plan, bikoteak indoi esan emakumeak, eta beren artien lietan die, eta gertzen da gizon askeroso bat atzetik, itxen gestuak eta lan, kea puto asko. Baina hori be, da como, eurak ez duten dago, baina liauko gara berez gure badu. Eta da como, hori, ez dozu jartzen zalantzan nezer, lieta zure lagunakin, ez da morbo utxagatik, ez dozu como hori zure burua desera ekitzen deka, a lo mejor, igual bai guztu jatzu emakume, eta hori superrondo da, baina
jaten gustau bepe, zelan tratau zauen emakumiek, eta jaten tratau gustau besta, zelan tratau zauen gizonak, ez como, ez da bitzela, osea, igual kasu honetan bai, ez dau deseraikitze bat, osea, quiero decir, la Isla de las Tentaciones da la heteronormatividad en programa, baina bada como ez da bit zure gozamenerako itxen, osea, ¿qué estás haciendo? Bai, osea, pura dauela, zabalduta, ez basko dezando gizona, no seke, bale, baina eske hortik aratau doien gauza bada, eta gaur egun gizarten ondikan, gauza askorun bide, como hausnarketetara, eta bai da gai bat. Osea, bi pertsonita horreik liauzien, eta gureko zaben berriroin, baina ez da bie planteau en ningún momento, badala benetako praktika bat, eta ez dala, partxizien jolaztia bezala. Bai. Hori, azkenien, bi emakume liaikie, balore berdina ero pisu berdina aukiko zauken emakume eta gizon liaiken diren daukena emuten dau pisu gutxi daukela ero igual bata boierie da eta sentimentu dauko bestiekiko eta ez da kontuen hartzen ero emuten dago apur bat gure sentimentuek ez diela hain baliozkoek, ero igual emakume bat aurkezten da bisexuala dala esan ez, baina gero 10 neskakin egon ostien esaten dau neskena fase bat zan, ni mutilekin bakarri, normatibitate horren barruen egoteko, ero... Ez que gainera, eredu igualera bueltauaz berriro beha la Isla de las Tentaciones. Zan justo emakume bat... Horrek ematen da, analizi psikologikoa itxeko... Kristona, oza... Zan justo, emakume bat zabilena como erdi liauta, gizonakin itxen dagoela gestuak. Da como, euren artien, bere zaukien zerbait, edo zabitzen erakitzen zerbait, eta como... Baina, tipuak ez da hartzen, como... Ez dakit, harreman monogamuetan, azkenien lietia beste pertsona batekin, da, infidelidade bat, eta berak ez da hartzen, hori morben, da como, llega hasta ser nivel de que te da igual zurekin dagoen tipia que se esté liando con otra en tu cara. Es que... Bai, guztiz. Nik uste bai, como portaventurante mara, es que me marca kontzeptua. Ez, lotuta, como horra bueltetan bagare, eta estan bagare aztertzen ez, hemen de por sí, ja ez atxabaltarra zarat, orokorrian, a no ser izetia herri superguai batekoa, ero hiriburuko auzo superguai batekoak, de por sí, kolektiboko peñiak dauko gozo mugatuta gure bizitza sexuala analizetan eta probetan hastia, beste danek orokorrien ez. Osea, azten diegu, baino urte de xente lehena, o asko zerreixa, horregatik, imagina, momentuak nun emuten dien, ez? Pertsonita heterosexuala hau, lietan da boiera batekin, igual, ez da bola euki, como aukeraik, aprobat, bere burua ezagutzeko, praktika horretan bere burua ikusteko, zelan zenteraziko za pertsona horrek, ez da fuertia, eta nahiz da euki, un montón de experiencia, ez bai pasetan da, ez dala kentzeko garrantzia, baina apurat como ikusteko noraino deltzen da nau. Es que da fuerte. Es que ya es bakarrik como autoestimoan, seguridadian, orokorrien da nien. Gauze inguratuta olako sare potente baten gandik heterosexualitateak zeharkatzen gaitxuna, ja, praktika txikinetan bebai, es que eragin itxen duzkuna. Eta hau dala, zapatu normal baten pasabaldan zehozer, edozein lekutan. Bai, total. Gainera hori da, beti egon bida, lehen beba esan duzu rollo, egon bidi beti bi figurak, en plan, maskulinua eta femeninua, eta arduen, ez da, nik uste dut be, batzotan, keruten dozu be, zure kanpora, en plan, emakume batekin ligetan, eta irtete jatzu, en plan, edo ikustu duzu beste pertsona irtete jakola, igual, rolorrek eskuratzia, eta, ¿qué estamos haciendo? Ez dakit, eta gainera be, ez dakit zoi gerrat jatzoen, bale? Baina da, niretzat, oso zaila etxe jate emakumeenekin legetia. Azteko inbertan bikotea dagoterako. Naiz eta bikote irekixa dan, baina bueno. Da oso zaila, ze emakumeen artien da como, tia, ze guapa zauzen. Eta erantzuna beti da, en plan, buah, tia, zube, bai, ez que ez dakitzen. Da como, emakumeen artien be dau, como barrera bat, de que gizonezko bat etortzen bajatzu holan, badakitzu zetan datorren. Emakume bat orokorrien ez, orduen. Zorgatik sartzen gare bai estereotipuetan, eta hemen bai, pues igual, boiera femak, ala vieja esan bai, como un poco de
ez da homofobia, ez? Ba, jakin ez igertzen, beste estereotipuak, pues igual emuten dago ez dauela horre ligetako intentzioik, baina hori bai da, pues dano galako parte de un sistema, eta sarkatzen gaitxut da, noi? Osa, guk bedauko barrenatuta jarrera batzuk, desarekitzako estatan dagoenak. Oso zaila da, seinaliek eta harrapetiez, batzutan, nea portxat motzana, ez testitut harrapetan, baina batzutan hor, karo, bai hor, hau zeatik urbildu jat, ero zeatik. Bestatzutan inkluso norbera atzera botatie segun zein dauen inguruen, ero segun zein ikusileiken, ero bebai, karo, oitugare, emakume gorputza daukuenak, oitugare seksualizauak izatera, eta karo, igual mutil batek erakartzen basau, ero mutil bat erakargarri iruditzen bakatzu, igual, aurrera. Baina igual neska batekin, igual pentsetan dugu, igual geixegi seksualizetan nabil, igual ez da egokixe neska bat hainbeste seksualizatzia, igual bapur bat hori bizi izan duen ez lehengo pertsonan, ero betzetik, ez da gure emakume hau seksualizaua sentirutie, orduen nobeto ez, ero fin horregatik. Bai, eta honekin, evidentemente, ez da nahi esan, ez probetako gauza berrixak, ez desarekitzeko gauza batzuk, oza, hori baina gero eki, responsabilidade afektiboa edo responsabilidade, sin más, pertsona hori sentiarazteko gaizki eta nadalakua. Baina, bueno, pues gero entzuten debe bai, eskakarrik pasau jat, zurekin, sale la excepción. A ver, egisa, pertsona bakoitza dala bakarra, baina zenbat pertsona dauz gure antza daukienak, antza aldauinak euki, esan nahi dut. Osa, gero ja, holako espazioetan emuten dien, ez dakit momentuak diasko, como fizikotik erakarritzako zerbait orduan. La excepción, pues bueno. Punto bat eraino, ez? Igual, izen da, oinarte eukidozun excepzio bat, baina ez da nahi izan zuri aurretik gratzatzen urte danetan ez tozunik sentiaraziko zeo zer. Osa, nahi dut ez negau igual hori besta, eta euki kontuz, tajarapurak como beste pertsonian asaldian. Ulertzen dut, zaila dala, pertsona heterosexualek daukien, como zutabe sendo horrek ez tienes ondikan jauzi eta jatutokau bizitzia esperientzia batzuk, beste batzuk bai bizi sendoenak, da zaila jartzea beste pertsonen asalian. Baina, bueno, behintzet, negazin hortan ez jauzi eta saiatu apur bat hori be kontutan eukitzen. Gero bebaidaz neska batzuk, igual, euren burua daukiela euneko heterosexualtzat, baina gero kuriosidadia daukie neskekin iteko, ero gure hau egin probetako, ero ikusteko, baina karo, batzutan hor kontuatu barik jausten die, igual bestien mintzen dauez, eurendako igual da jolas bat, eta igual bestien dako gauza serixu da, ero igual hartzen dauge neskien gorputza, panpin bat izango basan moruen, ez dauge momentu hortan astu iken jate pertsonia dela, eta sentimentu gauki leikela, ero min hartu leikela, edo... Gainera, nire bitzen jada, como, bebai bizitzen dozu, oza, rollo, pues, kategoria rollo heterocurioso. Heterocurioso, petze da jatala modu bat, esateko bisexuala zarela, edo boieroa lo que sea, baina ez tozu nahi, zure burua, hola nizen daktu, pues eso, eukizeiken bildurregatik edo. Oza, zure burua heteronormatik ataratia ez da erresa. Osa, hori begixa da. Baina ezin zara besta bizizu... Osa, ezin zara bizi zure bizitza dana eskutatuta, entre komillas. Zentzu baten gero kotzula jarrera batzu dela proa zapaltzaiak. Oinera. Eta, esan nahi dut, osa, lako momentuak ez, portaventura momentuak... Osa, ez da unai emutia, baina hi pasetan di esplikau duen momentu horreik. Baina eski importantina nire ustez bintzet da, edo komuniketia, edo bintzet, como esatea behitu, ez toti niñoiz, o lo que sea, dale lengua aldixa, tal, osa, sin más, osa, beste pertsonian gana faten basare, de, ez que, zurekin bakari pasau, ez da gizeta, horreko gurin, ez tozu itxen, ni una mínima de esfuerzo, pertsona hori zelan egondan, ez da git. Erantzukizun afektibu, Sin más, eta igual ez da legaturek kafetatzen berekin, porque, sin más, ez, baina bintzet komunikau eta sentiarazi pertsonari, objektu bat desela. Ez que hori da, oza, en plan, nire betzen jat inbidela naturalizau, eta besta ez jainko kutu de, ez que dale lehenko aldiz gerratzen jatela norbaitekin, ez que ez dakizer, oza, besta ez da, oza, tampoco te estoy pidiendo que hagas eso, baina bai, hori nire betzen jat, pues, aitortza bat, en plan, behitu,
bai gurot zurekin, baina momentu erren, baina jakin dizun, como dala, nire aldixea eta ez dakit zer. Osa, ez dakit, pues, en plan, zuk beha aitortzia hori, en plan, pues, naturaltasunetik bizitzia. Osa, niri petza jat begure, harremantzeko morua, osa, orokorrien, ez bakarrik, en plan, boierotasunan inguruen. Petza jat, osa, harreman sexuafektiboa gaur egun gizartien diela, Kristo bat. Osea, dala, harremantzen gara oso modu artifizialien, dana dauko, osea, dana gaizkitxian. Hori, osea, eta gainera, pues eso, pues da, como, dana kemutuzko beldurra, eskestotzat hau esango, porque eskezarretu inbida, edo eskestuz dulertu edo ez dakizer, edo, eta azkenen itxen duzu, gauza batzuk, que acaban siendo bastante más raras de lo que sería, neri gerturatzean arbait, eta behitu bai, osea, ez dakit, bai guru zurekin, baina dale longo aldixo etxeotena, sin más, jakin dizun. Osea, me parece más natural eso que, ez que igo biot historia bat, en plan, nere lagun batekin, eta pertsona honek erantzun biust, eta geratu inbigara, eta como, que todo eso no va a pasar, osea, ez dakit, osea, nahi petzagat argoixa izetia, eta naturaltasun batetik bizitzia, eta orokorrien, uko itxia, arau hegemonikoa eskatzen dutzuna zuri, azkenien, boierak ez dira hegemonikak orduen, nik ez da, igual pertsona batzuin le puede entrar, en plan, kriston, kristia, porque da, como nik ez dakit zer rola altu bioten harreman honetan, eske horregatik, eske niri petzajat, pues eso, pues que todas estas, jarrera honek danak hartu ditzugunak normaltzat, están fatal, eta die, bastante más artificiales. Eta ez di osasun. Hori, ez dakit. Labur bilduz. Bueno, itxoin, lehengo, vale, ingotzu egu una introducción a la sociología. Dala, pixuakat labur biltzeko esan dauen dana. Dala, Baumanen, lorategixan metafora, dala gauza eta saldu zuzkunak irakasle batek aurrekoen, eta minkanto. Dala, modernitatea eta kasu honetan heteroaraua eraikitzen da lorategi baten bezala, eta lorategi horrek dauko lorezain bat. Lorezain hori da, pues heteroaraua. Lorezain horrek itxen dauena da, kendu satarrak petze da jakona belarrak, eta itxi ederrak dianak. Orduan, dauko, lorategi politxu bat, baina, faten da mosten, todo lo que no le parece bonito, azkenien, itxiz lorategi politxa, baina azkenien, mosten ditxizun belar horrek, hasiko die berdin, ezin duzu, besta, desagerrarazi, landare horrek. Orduan, hauek arritxa gurera, base suposatzen dagoenek, adibidez, azkenien bizitzen duena dela dizioaren autaketa bat, en plan, erabaki bat que se hacen en plan, emakume heterosexualek edo nadalako pertsonak hartzen daue erabakitzen dago kitzea esperientzia boiero bat, baina da zerbait anekdotikua, en plan, yo de lorategi lo que me llevo son las flores bonitas, baina, pues, yo que sé, izten dut aki kanpea susantxaz, beste motetako landare batzuk, pues da esperientzia, da zerbait anekdotikoa, en plan, ez da zer gertatzen, edo ez dakit. Gero, lesbenismoa etxekotu indala, pues adibidez pertsonaia como dulceida, pues que si al final dejas todas las flores bonitas kampuan, geratzen die landare txarrak, azkenean se vuelven bonitas, bada como, pues eso, pues pertsona bat bere burua lesbiana gisa hartzen dauena, baina daukona oso jarrera heteruak, da, pues eso, pues izitia... Oso normatibue, gaina, dirue mobiruten dautu hori da interestan dana. Bere jarduera danak die, heteroa eragoan gainien, baina desberdintzen dutzana da, pues eskonduta dauela, emakume batekin, sin más, jazta. Eta gero gainera, deserezua danan baztertzia, zuk ez duzu nahi zure, esan dagoena, hetero kurioso izendatzean zure burua, itxen duzuna da, lorategi horretako landarez aterrak kendu, zure lorategiko landarez aterrak kendu, zure desira homosexualak, a lo mejor, kendu, desagerragazio lo que sea, ez duzu nahi zure burua, apalguntza batzutan sartu edo, jo que sé, porque azkenean, zure burua boiero izendatzea ez da erresa. Eta gainera, desioa, da, apeingarri gutxu bat, todos son flores bonitas, azkenean, ez da zerbait exotikoa, itxen dana beste batzun begiradarako, eta ez da sujeto autonomorik da dana, beste batzun menpe egoteko, eta ez da bizitzen boierotasuna desde, autonomia batetik. Bai, hori, justo entxen, bukaranea aipatu dozunakin, portaventuran satixa laburbiltzeko, eta mensajek
argi bat geratzeko, lehen bezan du, Osa, ez du nahi esan edo sentiarazi, ez da nik proba bier, ez tiene praktika batzuk deseraiki bier, hori bai, baina kontuz portaventura izateakin. Bai. Orduan, zure gozamenerako beste pertsona batzuk, gaizki sentiarazte lo que sea, pues alda izan bastante arriskutsua, eta euki kontutan, pues hori, eiderreko intxaipatu duen metafora hori, eta, aproba nundik zatozen, ez? Botere heterosexual batetik, baliatzen duzu zure boteria, zu baino, aproba berutzako katzen den pertsona batera biltzeko. Orduan, aprobat hori be ikuspegisa zabaltzeko asmoakin ekarri du. Osa, humoretik indo eta barre batzuk bota du, baina badala gai bat, zaintzen hasi bigarena gure inguruen. Desera ikizuen buruak. Gaina, berez, lesbofobia nondik urteten da normalien, normatibitatea apurtzen dauen momentuen, ero deserosu edan momentuen, onja gutxi hau, baina onjala esain beste urte, ondikan emakume geixenak etxien egoten ziren, ero senarrakin, ero seme alabekin, ero laneretzien faten, etzaukien aukera gutxi hau zauzkien, eta karo, lesbianen existentzia hutsak edo emakumiekin lehaiten ziren emakumien existentzia hutsak, horrek apurtu jen zauen betiko eredu hori, ero adibidez, bi emakume bikote badie eta elkarrekin bizi baldin badie, bisetako batek gutxienez lan imiko dugu bai euro, horrek esan gure da, emakume gehiago lan mundu, eta momentu hortan ez zaukien semela baik aukiteko aukerarik, ero batzuk ikusi benta bestatzuk ez, horrek be aldatu jen zauen betiko egiturie, beste batzuk ez zauen aukiten aukeraik bikoti aurkitzeko, ero beste boiara batzuk ez auketako, orduen biziko ziren edo lagunekin, ero gurasuekin, ero bakarrik, eta horrek be dana apurtzen zauen, emakumia azten zan sartzen betean gizonenak izan dien espazio batzutan, eta karo, gizon batzuk etzazen prest hori hartzeko, edo inkluso gizon batzuk esaten daue, danak lesbianak izaten badie eurendako emakume gutxi hau da zela, dana euren inguruko izango esan uruen, eta hori hasi ziren amenazak ikusten, eta gaur egun aldatuen je gauzak, baina karo, lesbianen harremantzeko modue desberdina da, sarritzen, hor badau desberdin itxosun gauza bat, geixenak gizonekin dazen bitartien, bera emakumiekin dau, eta hori badau desberdintasun bat, orduen behin desberdintasun badauenien, prest daz beste hau zatzutan behar maizotik urteteko, ero beste harreman mota batzuk eraikitzeko, ero beste sare batzuk, beste bizitza sozial bat, beste espazio batzutan, eta karo, hori da noi amenaza izen leike, apurtzen da, betiko bikote tradizionala apurtzen da, Euskal Herriko kuadrilismo apurtzen da, espazio danak emakume gizon bikotiei bideratute egotia ikusten da, lege batzuk aldatu bierra, alden hau etzielako plantea, eta karo hori aldaketa undixe da, eta karo, jente asko ez da aldaketa horrendako prest, sarritzen, fobia gehienak nondik datoz, ero aldaketen bilurregatik, edo bestien lekuen jarteko zailtasunagatik, edo bestela, batzuk estatus bat dauke, estatus sozial hori galtzeko bilurregatik, hori biologikoa da, edo zein ugastunetan, baten batek ikusten badau norbera taldetik kanpo geaketako arriskuen, ingo dauena da, beste diana bat topau, beste pertsona hori izeteko kanpuen gehatuko dana, sarritzen boierak izen diana hori, eta hor da, eta hau dana ekidin ingo zan, ero etzan gertauko, apurtuko bazien, hain markauta da zen genero rolak, edo hori, bikote danak izan birrizetie emakume gizon, batzui funtzionen dutzie, super posik daz, baina gero beste batzuk, neska batekin, mutil batekin, inokin bikote izan gure ez dauen pertsona bat,
harreman bat nun 3 pertsona zen involukrauta, ero 4, ero 5, azkenin hori danoi apurketan da, eta bai, apurketan baitu genero rolak, emakumiek olakoek izen bidie gizonak, olakoek izen bidie hau da aukera bakarra, genero bakoitzan dako, eta ez da utartekoik. Hori apurtzen be, gauzak errexauek izango ziren, eta hori da. Bai, apur bat, ja bukatzeko be, saio honekin gure gauena da apur bat, bueno, akaletik ikuste ditugun pankartak, kamisetak, pinak, pegatinak, guzti horrek barne biltzen dauen atzeko hausnarketa honek ekartzea. Eta, bueno, pues gustauko jakune izti apur bat saioa, hausnarketa batekin dala, bueno, eta ideia printzipalakin, esateko, pues hori, boiera eta boierismoa, bero esotasunean izaera politiko bat bezala ulertzen duela, aipatzen ditugun gauza ezberdinengatik, ez? Pues honik aurrera eruten ditugun praktikengatik, eta azkenin ulertzen dauelako dala, guk egunerokotasunien jasaten dauen zapalkuntzanetatik aratau dauen arnazgune bat. Ulertzen dauelako, eta hau ez da sekretu bat danok dakigu, asko kanporatu da azkeneko urtetan, baina danagoela pues, gizonen gandik eta gizonen dako eraikita, eta guk ez dugu kontempletan gure bizitza horren barruan. Orduan, da aproba modu bat guk gure bizitza hortik kanpora eraikitzeko. Ta Maiderrek esan daben bezala, pues, ideala izango zen emakumetasuna eta gizontasuna apurtzea guztiz, eta hortik aratau errealitate bat eraikitzea. Baina gaur-gaurkoz, hori oso urrin ikusten duenez, batzuk bai erabaki dugu. Oso poliki goi, asko betu da urte gutxitan, baina batzuk esaten dago, ja dana enge dau, kalien patxu emun baseik eta eskondu baseik ez da eze begixo binbiro, entzun oso urrin, biedoena da, harreman, toksikuek, ez egotien normalizaute, eta aldi berien, aukera barrixek eta aurkestie, eta... Bai. Gainera be, gaur egun bizitzen ari garen garaia, be nahiko... nahiko deserosua da, nahiko ez egon gorra, emoten dau, dana suntsitu bidala momentu baten, eta azkenien bizi gara, pues, egunero entzuten ditugu kriston diskurtso erreakzionarioak, transfobiain kriston goraka da, ez dakit, ez da munduko garairik onena. Orduen, hori be, maskontuan eukita be, norbanako gisa, baina bai kolektibuen, ingeikena da, guk erabakitzia, igual praktika batzuk eserutia aurrera, eta zentzu horretan, igual garai baten, helduko da momentu baten, nun genero kategoriak ja ez dauen baldintzatzen dana. Eta ez dauela balixoko momentu horretako gizartien, eta biziareko garela beste arau batzun menpe edo arau barik ezakigu. Bai, bide horretan behintzat, genero rol horrek apurtu arte guk badakigu nun dauen gure lekua, eta boierismo horrek esplikaduen horrek iruten duzko emakumetasun batetik urrun kokatzea horrek berak gai iruten dauela gizonek daukien botere hori deusestatzia, aipatu duen gauza danengatik. Orduan, hauxe esan gure gauera ekarri oingo saiora, hori da, eta, bueno, honekin ja bukatu dugu. Así que urrengo saioan ikusiko gare. Oigu hemen